Bueno, denbora, egunera zuen, nero zuen, baina denboria ikusgarri eta terrazan inbozat. Eta torri zuen kuadrilla bat eta zazten gaberako afai bat. Egun barrura sartu nintzen, nopi hartzeko eta gauzak eurekin eratzeko. Ipini genduen maiz eta lanek ipini genduen zen, fenomenal. Eta, gero, hasi zuen jentie etorten. Berrizko mai bat, zornotzako mai bat, mainariko mai bat, hori goxa. Eta antzera, gau ezen da, ni barruen nagoela, Kristo zarati izan ezuen, sartu kamion bat Lizpara. Jode, arrez egun zuen, bilurgarrez, izen zuen bilurgarrez, akordote bakarren, eta zubertie, inor bezuan egin, zubertie itzela. Entzoian ipini, zehozet bentanan kanpotik, eta errementa horrean. Zenikari, Eta, nok ipinaban, badakizuen? AAA eta... BBU, Batallón Basko Espainolek errendikatu. Bai. Eta nire deitu ostean, handik urte bidero, juteko, rekonozitzen ipini zituena. Zelan, denunzioko joan ni bat eman, ez txuat ikusi inorbeta. Danak, mundu guztiz ez... Anegu zen danak zen nire moruko sospetxo zuen. Inok ezken duen, ezerbe ikusi. Eta ze pasatu zen han bitartian, osea, guarda sobilak edo joango ziren, bai, eta? Torrez zen guarda sobilak, borde batzuk, dana ekizena nire urtzat, nik txestara erretan ezuen zigarroa, eta pile bat, eta torrezetan, eta emone ez da zigarro bat esan, ¿me conoces o qué? Dice, no, es que yo también fumo chiste. Baina, hola entzik, eta, zera, Jose Ignacio etorri zuen, Durungon unigitzi. Irene ba. Bai, eta Mari Mertzen numi eguazen guretzien, zeuren baka ezin dutan eguazen da. Eta Jose Ignacio zuen, oye, ¿y quién te ha puesto esto? Esto no se compra en la ferretería, Sánchez Jose Ignacio. Esto sabéis vosotros mejor que nadie quién lo ha puesto, Hola entzik eta oso txarto, oso txarto. Etorri zuen aprai, etorri zuen... Alkatie. Bai, alkati zuen. Alkati eta etorri zuen zera aros bat, Antonio Arotza etorri zuen, da zera bentanak, komodarako bentanak guztitzen tapiotik bine zuen. Zera rejak be, eguazen abeletxeko zabaizen. Pentsaizako ingerra euken, zera izen zuen. Dago gorra, desagradablie, sospechosi, eski jo ni bilurren nuken berrizen orduan momentu, berrizen bilurren. Eta zer lotura euki leikien olakoek ire bitar, gero, Rosonekin egindako negoziazio eta... Bai, gero, deitu jozta. No. Rosonek, entero zanean. Mari Carmenek esan zen, mira, da deitu jozta. Da, antxe, guarda zubiliko bezala, guarda zubil bati deitu otxan, beste batek. No le molestéis a esta mujer y marcharos. Es que, claro, horrek ez ditu gauza normalak, Nogera batzuk, ez que guran joan orduen, momentuen inok ez zaitzen deitu, ez duzten, ez que jentien aurrinan Maia gorraino gartzen telefonuaz, bueno. En fin, bueno, pasau zuen bai, eta hamen gazek. Baina gero, seguruek edo bate-matek pagatu dutzun zeu zer edo? A base de BBK, iba a base de... zera? Lan egitea taberna. Bai. Da, orduen, ezagun egin jagu BBK, mesu egik, don justo egik eta gero, eurekin biherrin azizienak, bai, jente oso majoek, eta lagundu oskoan bebeka, bueno, lagundu, claro, pagaute. Baina nintzen bat-ematek abalote. Eta hoxe, bestek ez ebez. Bestek ez ebez da, niri izatuztenak, eske pagautzen dena guzurre, horrek izabe pagetan.